beste aldekoekin komunikatzeko, zure kasuan nolakoa da komunikazio hori? 4-5 urte inguru hortan, sorginek ikusten ditu. Ala! Baina geroa jakin nun hori nire arbaso bat dala. Erabiltzen dut vibrazio altxatzea. Gazteek esaten dute vibrar alto. Vibrar alto. Gauen etortzea ariman bat. Eta igual da urrengo euneko pertsonan familiar bat. Zuirikita zaude informazio bat jasotzeko. Hombre, txarra bada igual ez. Nik ez dut beti inoiz txarretik. Zabalina bai. Mundu guztia dago bere hildakoez inguratuta? Bai, Bai. Hil eta gero bizitzen hasten gara. Wow. Adibidez, ametzetan eitxogunin, horrek bauke itxuraik beste bizitza bataz. Zu baldin bat zaude zure harimakin konektauta hor memoriak daude. Harima horrek bizitza desente ditu atzetik. Eta bere atzen ikusten nun, bere ama. La Rosa sorta handi bat egin da. Usai bat etortzi zitaitan da, esan nion. Peio reparazek iten duen, oiten nahi dan lanketa mitologiai buruz, behitzen detenen ikusten da, como etorri itzetzaio kanalizatu iten dula. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Can you handle this? Hori dela limboko sarrera. Bai ala. Eta bai pasako sarrera ere bai. Baina nik esan honizu gehiago. When I met you in the summer. Segaitxik, ze summer, momentu hontan, hasi da. Hasi da summerra. Igarriko zenuten nahiko bastante morenago nagoela. Tu, aitzi, osea, hau kolori hau? Hau kolori hau zezatoz, kubatik ala. Baina, tal kuali, ikustu zue, hau morenu hau zedan? Wow, increiblea, Nik uste tengo udan, nahuela inosko morenien. Zu bai zaude morena, Aitzi, Lehen pentsatu dut, bale? Pentsau ezu? Aurreko grabaketan baina kolore gehiago dauka. bai, bale, desbelaukotzo zintan nire trampi. Bai, eta oroar honen tramp. Bai, nungoa? Ai, ez itxoz esan markak. Bueno, gero pitit eta... Autobronzeadora, deitzen da, betxu, naranjita bat gero erakutziko zu zein dan. Naranjita ez da proposena, txetos bat bezala bukatzeko. Ez, naranjita pakaine. Ah, bale. Da, marka famoso bat, hasten da CLaz, Vale. Bueno, y listo. eta pakaine da naranji, eta da, olako botezito txiki bat, hori, nazteto zue, zeuen hidratantiaz, Bai, tantanatxo batzu bota, klik, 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 naztau zeuen hidratantiaz, eta behitxu, efektu bat eitzen dau, eta niri sekulo inok ez dozte zer gerri, emoten dau benetan ez dotzu egizten. Ez Donald Trumpen azala, ez beste zelaku, supernatural, eta ez da juten partxikin. Zen niri beste autobronzear batzukin pasau izeate, juten hasi, eta emotuzule labakaletxera. Ja. Ba ez, Labaka gerrie. labaka gerria. Nik ez duzekula eman, autobrontzeadora, bai, egia da, bai, isa izpiak ez barruen, baina nola da? Bai, ultra... Bai, izpi ultramorea... Ultramoreak. Ez. Solariuma. Solariuma. Solariuma, bizitza guztixen, solariuma. Hori bai, baina, karo, Bilbon, orain altxasun bizi naizenez, altxasun badago, neska bat. Bueno, kontua da, entzule eta ikuslei esango diegu, hau ari garela grabatzen, orain ekaina da, baina hau gaur da apirila. Gustako apirile, da zera itxi pentsauko zego, lako adelantaute goi ez da hori gauzi da, atal batzuk, grabeto guzela, eta gero igual emititzo guzela batzuk urrengo hastin, eta beste batzuk igual derrepente bila, hau kasu hori da. Entzulien denporan kokatzen baga, kontu da, hilebete falta dela Carmenetako. Jesus, hasi gara ja, osea, apiriletik ja... falta da, Markina, xemengo Carmenetako. Bai, ustaiak 11, abizu dutzuet, ustaiak 11, Zeak amaika. txupinazu. Txanferminak. Bueno, barrendozku Sanferminek. Ustaiak 11 txupinazu. Nola berdin dozku, lesak amalen, Bai, baina lesak aurreko asteburun da pitxin. Beti aurrekun, klaro baietz, gero beti zen da lesaka da gero Carmenak. Orduan, ustaiak 11 Carmenetan txupinazu. 12 paia ideukeu markinen. Kanpoku sarien ontzat, rekomendu dutzuet, etorri 11 eta 12. Gero, egun gehiago daukuz, baina etorri 11 eta 12. behar bada aurten lesaka eta Carmenak egun berdinean dira, Bai, Bai, Sanferminak hasten badira 7an, bosei, lesaka. bueno, ez dakigu. Ez dakigu, bez? Ez atemporalidadea da okerrena.
Baukezu planik udan? Ba, eske ez egin galdera, porque ez dakit nik ze udan zegingo neupez. dudan. Eske ez dakit. Porque apirilean gaude, ez dakit udan zegingo dudan, baina espero dut udan potrojorran egongo naizela, hori da nire helburu bakarrenetako bat, eta besterik gabe, uste dut ala izango dela. Ez idate lan handirik eskainiko, hortaz, lanik gabe, ikasi gabe, ron botellarekin. Ah, bai, badaukat planik. Oporrak hartuta dauzkagu, ja. Noz? Ez que, karo, hau ezin dut esan, porque gero fanak, ezak zer. Ezabi zer iso. Ez. Vale, Baina, bueno, lau lagungoaz konillera. Ez dut esango noiz. Konilla. Konil de la frontera. Konil lagunekin juteko mitikizimu da, gu juginen bebai. Ez gara baino originalak orduan. Aitzin mundu oso juten da. Eta zema gauza pasauaku zen, nire konseju, konilla jun orduko, pasaukotzoaz diskotekak eta guaixe zeintzu din, baina konseju bat, kontuz nuna parketo zuen, Zeba. seguru ikenun aldotzue, pilo bat lekotan pentso zu aldala parkau, eta gero, ezin da parkau. Baina ondo señalizatu dago hori ez? Bueno, ni bakarrik zautzuet, adi, eta kontuz nuna parketo zuen, eta gero, kotxe alkilau ibozue, kontuz bebai. Zeba. Gu kasidente bat uke gendun. Igual hori da, gidatzen ez dakizuelako. Ez. Hori da, Bestin kulpi, ez? Hori Claro, da. Bestin nola ez? bestean kulpizan, baina hori da, Amiga. kotxe hartzen dan, kotxe alkiletan dan momentuk, suerte txarrek hartzen da belako. Guri beti. Vale, a ber, gauza bat, osea, ezin da justifikatu injustifikablea dena. A ber, aitzi, guri bestian kulpizizala hori da 100%. Ba, esan ba, zergatik? Bale, a ber, gauzia, gu Ez gine que izan. ez esan, zorte txarre ematen duelako Baina egia kotxe da- bat alkiletik. Baina egiz da, guri beti suerte txarra emonizesku kotxe bat alkiletik. Ez dakit zeba, baina beti pasau izen da zozer. Bueno, total, konien pasauakun, juginela eitxa inguruko herrixetan zier ruta bat. Eta bueltan, gugino izan, autobia batetik, 80 edo, eta errepente aurreko kotxi, gatu izan, bidezider bat zeuelako, baina, klaro, ez ban seinalizau, ez zer, derrepente 80 goiz, eta gatu izan aurreko kotxi. Ja. Zikun, ez ban seinalizau, horra sartza zoien, baina ez ban ez seinalizau, ba, guri ez tozkun emon denporaik frenetako, eta bu, Ah, bai, golpe. euren kontra. Eta, klaro, horite hori xan beti da emoten da benan kulpi. Atzetik emoten da benan kulpi. Orduan, ba, bueno, gu kotxi nahiko destrozau gendun. Aurreko kotxi perfectísimo. Bai ala, Perfecto, bai, guri etxakun ezer pasau, gu danok ondo. nor gidatzen? Vale. Vale. Bueno. Enoi esata badazpadan Vale, euskalo, bai, igual bai, berak ez da nahi. ados. Eta listo, hori pasau zan. Bueno, Así que kontuz edo gidatzen ari bazarete señalizau, porque nirago kokoteraino ja Bai. jendeak ez ditu intermitenteak erabiltzen. Ja. Osea, zertarako dauzkazu intermitenteak ez bada horretarako. Gauza bat, osea, kriston rabia. Osea, nik Bai. kotxe barruan sekulakoak botatzen beti. Benetan, Ni aspaldixon Hola, pixkatxunga Kotxe ipinina, txiki batean ni... Cabrón! Osea, bueno. Nik aspaldixon ja esatote, eta larga bota, eta bai, Ba, bai. bai, bai. Hombre. Decía, es que genti, buata Genti? Donostin zentron sartu eskero kotxeaz. Bai, Ufa. Ba, behitu bat, ni Donosti, Iruña eta Gasteiz baino asko zobeto. Bai, Bai, asko zobeto. Bueno, a ver, ez da terriblea Iruña eta Gasteizera joatea, baina bai. Nik madarik asino bat edo beste bote itxetxuaz. Hombre, eske jendeak ez daki gidatzen. Osea, Ez. ni lau hilabete karnetarekin. Jendeak Ez daki gidatzen. Ez, baina esango nuke ondo gidatzen dudala, Bai. Nik esango neuke asko mejora una zela. Claro, eske hartzearekin batera mejoratu egiten da. Ondo gidatu edo ez dakit. Beste baton batek balora biko leuke baina ni neu. Ondo gidatu da, bete behar guztiak betetzea, Ez da hori bakarrik, Nitzako bebai da, bile izeti. bete behar guztiak betetzea, eta egon dira 3 punto. Osea, ez da puntoa egon. Vale. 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 Bebai da, bile izeti, aparketako adibidez, segun ze aparkamento ondino, enaino, Bueno, orduan ez naiz ona. Orduan ez, Beitxu, guapa. kosteta ate, atzerutz eta diagonalin. Hori, bola itxate, Bai, Atzera diagonalin. Atzera zuzen, perfecto. Aurrera zuzen, perfecto. Aurrera diagonalin ondo, baina baterian zeke, atzera diagonalin ez. Nik atzo senyora bat harrapatu nuen kasi.
Bai, zera. Eta, esango dizut, ez nion barkamena eskatu, neskak. Porque begiratu zidan, deabru aurpegi batekin, esan nuela, ez du nire barkamena berezi. Baina zapaldi zen du nixe. Ia. Baina, karo, kontua da. Baina zure kulpi? Ez badago altsasun kale bat, Bai. ez dut datu gehiago emango, baino kale bat, berez ezin dena aparkatu, ze hain zuzen kalearen hasieran badago seinalea, Bai. eta hortaz guk bajeretan ezin dugu jarri badoaren seinalea. Ja, Vale. kale hasieran badagoelako. Eta udaletxean ez dizute uzten zure bajeran, beste gauza bat, zuek bajera badakizu zer den? Lokala. Beko garaji? Garaji. Golaka. Golaka. Lokala. Kolaka! Kolaka hue, bai. Kolaka hue. Bai. Eske Claro, jende asko bajera. zer den bajera, tia. A ber, ez da berba bat erabiltzen dana nire partin, baina badakitzer. Ja, bueno, kontua da. Nafarrokoa da, eske nik uste nuen internazionala zela. Hemen lokalak, lonjak, garajik, Garajik. geixa. Garajik. Bueno, bajera, ezin duzu badoa jarri, eta atzo kotxe ateratzen ari nintzen, baina beste 3 kotxe zeuden doble filan, Bai. eta horrek nahi ala ez, hor ez dut, gaizki egiten dute hor paso erdian. Nik kotxe ateratzerako orduan molestatu egiten didate kotxe hoiek. Claro. Eta hala ere saiatu nintzen maniobra egiten, eta kotxe guztien artean, bagertu zen hor, pum, senyora bat, kasi, aurretik Osa, eraman nuena. maniobri eitzen zau esan bitxartin zirrikitzu batetik agertu zen. Senyora bat agertu zen. Ai. Eta, karo, nik ez nuen ikusi. Eta senyorak egin zidan, en plan... Eta nik... Kriston lan imitatu! Zlan itzunia, zlan. Bueno, eta hor esan nuen, ai, tal. Ostia, baina gauza batzuk ikusten baduzu, LA duen kotxe bat dabilela hor, 7.000 kotxeren artean, maniobra bat egiten saiatzen, igual ez da bakarrik nire kulpa, ez? Igual mugitu alde batera, ez dakit, sin mas. Eta gero, bajatu nintzen kotxetik, bajerako atea istera, eta senyora, pasatzen en plan, ondotik, en Me voy a plan, vengar. horrela begira. Ba, Osea, azpion zoze pastan baku da, horrek senyori horrek maldeoju botatzuleko Ez. zuri, eta orduan guri. baina nik mantendu nion begiradan eska, Bai. igual 6 segundu, Mantendu izan beraz zen. begira, En plan pentsatzen, barkamena eskatu beharko nizuke, baina ez dizut eskatuko. Ze kriston txakura aurpegia, eta esan nuen. Entzularen galdera dukau, ai, Leire Padilla! Leire. Leire Padilla, gozala hemen, kriminologi, supermagi, berak eizku galderi, gero entzungo zue. Bueno, ez, ontsa entzungeu. Eta bukaeran erantzungo du lurrek. Zein da buruan daukazun urrengo proiektua? Gerarte! Bueno, Leire, eskerrik asko, guapísima, gero erantzungo zugu, eta oin guazen, lurri paso mota. Idia Zabaletik zuzenean dator bera, behasaindarra da eta erizaintza laguntzailea izateko ikasketak gauzatu zituen. Orain 15 urte medium moduan egiten du lan eta bere ezaugarrien artean gertukoenen laguna izatea maite du. Ez hori bakarrik, afizioen artean arrantza eta mendira ontxoak hartzera joatea gogoko du, eta ziurrenik bere sentsibilitate maila altua da, bere lanbidea gauzatzea posible egiten duena. Ongi torria emango diogu berari, gaur gurean Lur Olalde Agirre! Ongi torri Lur. Eskerrik asko. Ondoza, posiza? Bai, lasai. Efusibidade hau goizeko 9:00. Hola. Sin más. Sin más. No apetece. Bueno, Alan dabe, baukeu hemen jateko txupiskat, igual energia aldoskun emon, eta ja, algaren aur gaire sartu lan. gero xio. Bai. Zu normaline, emotozuz elkarrizketak zure lanbidean ingurun, edo ze esperientzia dukezu hortan? Bueno, elkarrizketan nire lanbide ingurun ez dut ematen. Emate dituten ardien nire kursok. Hori bai. Nire mediunidadeko kursok emate ditut. Bale. Bai. Osea, ez duzu hainbeste mediunidadea... Mediunidade. Mediunidadea... Esango guba. Ez duzu azaltzen eta elkarrizketan, baina zure kursoetaz bai aritzen zara. Bai, hori da. Bale. Mhm. Bale, Hori da. interesgarria. Bale, badakizu, hitz egin genuen, eta orain txere hitz egiten egon gara, guk izan genuela Mikel Izarralde. Bai. Bueno, igual ez hainbeste mediumaren lanaz hitz egiteko, baizik eta berak ere nola pertsibitzen zituen gauza guztiak, eta hori guztia, baina karo hau izan zen duela 3 urte, lehenengo aspaldi. entrevista, orduan nahi genuen berriro hartu,
eta batez ere medium guztiak ez direnez berdinak, ez da ere, osea, Mhm. norberak bere moduan bizi du, interesa daukagu bai zure lanean, zure zerbitzuetan, kursoetan, sanazioan, bueno, joango gara Bai, aipatzen. pixkanaka. Lehenengo hasi genki esaten zer dan medium izeti, eta zetan eitxosun lana, edo zer eitxosun zure lanan bitxartez. Vale. Bueno, eske nik gauza asko egiten ditut. Nere lanlekun gauza asko egiten ditut. Bai medium bat, bidentziare sartuta, sanazioa, baita ere transgenerazionalen sartu, osea, transgenerazionala da, norberak bere arbasoetan sartu, eta hori guztia egiten dut bai gia espiritualen bitartez. Osea, behaiek, osea, zuek ulertzeko, behaiek laguntzen diate, gia espiritualak laguntzen diate informazio guztie jasotzen. Ordun, hori da mediunidadea, ez? Bai. Azkenen bidentzie izaten da beste aldetik informazioa etortze ez danen. Eta zuk erramientak, adibidez, tarota, erramientan bidez, lortzen dezunen informazioa. Eta mediunidadea da, beste alden, daunen, komunikazio bat. Eta zubi lan bat iten dezu. Baina, zubilan hori eitxeko medium baten presentzixi bigu, edo nik adibidez lortu neiken nire gia espiritualen bataz kontaktu ni pintxi, hori posibli da? Noski baietz. Norberak, hori da helburu ez, pixkanaka, norberak bere gia espiritualekin kontaktun jartzea, hori ikastea, eta gero horren bidez, pixkanaka, jutea kontaktu horrekin, eta ja bide hori lantzen. Izango zenuke tresnaren bat, ez, entzulei eta bai eta guri esateko, zer egin genezake hori lantzeko edo? Hori posible bilakatzeko? Lehenengo tresna da norbera bere buruen lantzea. Hori da garrantzitsuna. Eta gero, norbera, karo, hemen hau ez da zerotik eunea. Hau da, pixkanaka inbarreko prozesu bat da, azkenen. Eta guzti honek ematen diguna da, norberak bere burue landu behar du, gero, karo, zuk zure burue lantzen dezunean, konexio gehiago dakozu zure burukin. Eta gero guzti horrekin, baita nik askotan esaten dut, jendek esateko meditazioa, eta hau, nik erabiltzen dut vibrazioa altxatzea. Vibrazioa altxatzea, eta hori zelan da? Vibrazioa altxatzea da, zuk zure momentu hortan, zuk vibrazioa altxatzea, zuk beste eszenario batea jutea. Orain, gazteek esaten dute vibrar alto. Vibrar alto, izaz eta juna, nik TikToken entzut vibrar alto, zer da hori, edo zelan lortu gehinke alto vibrazio hori? Zure buruen lantzekin. Autoezagutza izan daiteke. Ezagutza, esan deke. Vale. Zubilana aipatu duzu beste aldekoekin komunikatzeko, zure kasuan nolakoa da komunikazio hori? Diot, ez dut une oro Mikelekin dena konparatu nahi, baina ulertu genuenaren arabera medium bakoitzak edo bidente bakoitzak baditu moduak beste munduko komunikazioa perzibitzeko. Izan da daiteke entzunmenaren bitartez, usaina, visualki ere bai, zure kasuan nola izaten da pertzepzio hori? Dana bata. Baina nire galderi da, zuk adibidez presentziak ikustezuz bebai? Baita. Ze interesgarria, eski flipatu egiten ditu Eta honetur. nosasi zinen ikusten, zen nik flipau itxon zen, nik adibidez sekulo ez dut euki esperientzia paranormalik, orduan ez dut irudikatzen. Osa, zelan hasi zinen edo zelan? Oso txikitatik dakarkit. Ni txiki nintzenetik, ja pertzepzio bat nun, ez berdin sentitzen nintzen, ze inork ez nintzen ulertzen, gauzak ikusi, ni gogoratzen naiz, 4-5 urte inguru hortan, sorginek ikusten ditun. Ala! Da, Baina sorginek fizikoki kuarton. bai. Bai, nere gelan, sorgina edo amonazara sorgin, nei sorgin da, ni bildurtu iten nintzen, baina geroa jakin nun hori nere arbaso badala. Nun gaur egon, berak askotan laguntzen diten nere konsultatan, eta ematen dit informazioa. Eta zure gurasupe adibidez baukie hau doaie edo ez dakit Gaitasuna. gaitxasune? Ez, hori atzetik datorren zeu zer da. Bai, de hecho, nere gurasok, ama guain dela urte batzuk zendu zan, baina guain da aitek, nere aite ez duna sinisten,
Eta guain galdetzen dizki gauzak. Ah, eta beitu. lur, eta hau, eta egoten zea, o komunikantzen zea makin, edo etortzen zaizu informazioa, eta Eta, komunikau zeinke edo lortu zeinke informazio hie? amakin. Noski, amakin askotan hitz egiten denik. Wow, lurrenik flipatu egiten dute. Osea, flipatu diotonera, Beti pentsatu izan dut gustatuko litzaidakela asko alako gaitasun bat garatzea. Hombre, Garatu hombre. albada behitzat, esango dugu zure bai, ia baden gaitasun bat, ez dena jaiotzetikoa behar bada dela, ba hori landu egiten dena, garatzen Bai. dena, lehen aipatu dugu gehiago autoezagutzarekin eta baina bidentziaren hau garatu daiteke edo jaiotzetikoa da. Bidentzia edo mediunidadea diozu. Ez dira berdina? Ez, Ah, bale. Adibidez, mediumidade, mediunidade lehen hau bat esan eta dut besti hemen. igual erantzun mediumidadia bergaratu leiken eta gero bidentzixi. Adibidez, mediunidadea da, lehen hau esan detena, ez? Beste aldetik informazioa ematen dizutenen. Bai. Osea, beste dimensio hortatik informazioa jasotzen dezunen. Eta bidentzia da, zuk informazio hori lortu dezakezu, baino erramintan bidez. Ah, bale. O erramintak, edo tarota, Ulertzen dut, bai. penduloa, edo... Baino, dana garatu daiteke. Bai Mhm. mediunidadea eta bai bidentzia. Mhm. Mediumidadi garatzeko autoezagutza aitzetu zulen, baina, ostras, imaginau, baton batek igual esaleike, jo, nik pilo bat urte daroiaz adibidez psikologora juten, autoezagutzen eta ez dut lortu. Horrek zerikusin badauki igual norberak ez daukela hainbeste pertzepzio garatute, intuizio dinot berezko oso zer da. Ez, bueno, hori lantzen juten, zera, azken finen, norberak, ez da bakarrik autoezagutza, sensibilidade maila batzuk altugo daukie beste batzuk baino. Claro. Eta ni, adibidez nere kasun, nik esango nuke sensibilidade mai oso altu dauketela. Orduan, edozein leku, adibidez, leku zuei etzaizue gertau, leku batea jun da, Zerbait raroa. Bai. hemendik aldein bardez, hemen hori da, danok daukeu sensibilidadea. Batzutan hor gertatzen dana ez gehala uhartzen, ze bizigia oso azkar bizigia, hotxa hondikin bizigia, egunerokotasun baten hola bizigia. Mhm. Baina pixka gelditzen baldin bagea eta nere gorputze, o nere sena, hasten baldin naiz sentitzen eta hemen zer dau, hortik hasten da. Baina sensibilidade maila danok daukeu, danok izan daikeu mediuna edo bidenteek edo danok daukeu. Eta bentsantzeatzu mediunidadik zuri gauza onak ekarritzuzla edo ekarritzuz bebaitxarrak. Ze imaginetana bizitza oso, claro, olako presentziak ikusten o sensibilidade altu ukitzen egoera desberdinekiko, igual bebai sortutuzela egoera desatzeginek edo bizi nahi izan duzenak edo... Bai, askotan. Eta gaina gehiago esango izuet. Batzutan gertatzen dana, da, nere kasun nahi gertau izan zaitena da, aurreatzea. Ai, ama. Aurreatzea, ostras, hau sentitzen nahi naiz, edo, eta nahi honek, gero korapillo sartzen die. Baita ere, parte hona da, guzti honekin zenbait jendei laguntzen hain nahi zen, ez? Era parte baten. Bai. Zenbait jende pila bat. Etortzen zaizu, hau dauket, egie da, momentu hortan kanal bat naiz, eta isten da. Orduan nik ez dut informazioa jaso. Bai? Baina irekitasun hortan, jende asko laguntzea iritsi zintezken. Gero norbera tokatzen zaionen, nik beti esaten dut, nik ere behar den laguntza. Ja. Eta nik eskatzen den ere laguntza, baditut bide lagun batzuk, eta behaiek laguntzen nauten nei. Hori kudeatzen, ze azkenen hori barrundi joan prozesu bada. Claro. Kanala ipatu duzu, kanala itxi ireki, nola dakizu hori? Osa diot, ze momentutan egon daiteke beste aldeko, presentzia batekin edo pertsona batekin, pertsona ja ez da, baina. Kanal, arima, hori da, arimarekin, nola dakizu irekita dagoen noiz itxi daiteke edo... Adibidez, ni nire konsultatan beti irikita aukitzen dut kanala. Egunen zehar, ez ningo nuke denbora guztien kanala irikita,
euki, ze azkenen hori desgaste bat suposatzen du. Orduan norberak jartzen ditu bere mugak. Badaude batzutan nahi tokau izan zaik gauen etortzea ariman bat. Wow. Ostras, eta O hor laguntza eske, eta igual da urrengo eunen etorri behar duen pertsonan familiar bat. Orduan iten detena da, hau ez da momentue. Distantzia markatu. Baina, a ber, Wow. imaginau ni bixer zure konsultan oiela. Bai, Nire arbazuk hilde dauesenak jakin aldabe ni zure konsultan oiela. eske baiet. Ostras. Bai. Bai. Eta zelan, oza, dinot, zelan ulertu nahi otein zelan aldaben jakin. Imagina, unik ez dutzetela inori izaten, edo zelan aldabe jakin eurek, zelan eltzako hori informazio hie. Eske bestalden dana jakiten da. Ostras. Dana jakiten da. Orduan eak badakite, eta gaine, inkluso zure harima, karo, ze esan nahi deten honekin, ze azkenen zu etortze zeanen konsultatzu zaude irikita danea. Ez? Zuk hartzen dezun momentu ni konsulta bat nahi dut. Baina ja zure harimak badaki aldaketa badatorrela. Nei tokau izan zait, otxeitea urrengo eunen, osea, eun berdinen, haizu lur, hola eta hola, ez nau ondo ezik nau, eta ez dakit juteik izango eten. Zure konsulta, eta, bueno, lasai hartu, eta gero etortzen dira, gero beldurrek ere badaude, osea, baina bai. Arimak oro jakileak badira, edo dena baldin badakite, zuk sekula jaso duzu informaziorik esan duzula, ostras, hau, edo jo que se, zerbait pasako dela, edo zerbait aldaketa bat emango dela, edo, osea, zuk informazio hori jasotzeko gaitasuna baduzu, Baita. zein da zure postura hor, edo, ze egiten duzu? Depende ze arlo dan, batzutan neie topea sartzen zai, gehien bat, zure familie edo zure dagokion inguruko batei dagokiona baldin bada. Osa, zuk adibidez aldozu jakin, edo derrepente algatzut horri, ostras, nire lagun bati, gaixotasun bat etorrikoako, zuk hori aldozu jakin. Bai. Ostras. Baina, klaro, ni ez nau hortan. Ja. Eta zure buruarekiko, oza, zuk badakizu amendik urte batzuta zure bizitzi zein izen aldan, edo ze pasau algatzun, edo ze konexin jaukizeinken beste aldiaz? Bai, jakin daiteke, baina ni hor asko ez nahi sartzen. Claro. Zen norbera bere burukiko, azkenen Claro. erresagoa da besteentzako, ez norbera bere burukiko. Bai. Arrosalire jungo ga, Bai. eta gero jarraitxoko elkarrizketia, zebestelan luzetuko ga. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Vale, bueno, bueltauga, lur, jarraitxoko elkarrizketian beste parte bataz, oin dauko gure kolaboratzaia Arrosali, da robot bat. Loka dago, bale? Esaten Oso. du edozer, Bai. orduan, zu tranquil, porque ez da ezer pertsonala. Ordu ningotzu sarreratxo bat, eta bueno, azaldukozku, ber zenbigun, edo dana alako. Bai. Ola olita lurrita mediumita zelaik zamatxi. Nik oso ondo gai hauek asko interesatzen zaizkidalako. Beti nahi izan dut medium batenat joan eta roboton bizitza zeta hartago dagoenaz gehiago jakin. Baina tira, lehen da bizik aurko programan adi egon benaiz. Zer dirudizu, aitzi eta maleni zerbait pertsonala esaten badiezu. Badago aukerarik beraien zaindari espiritualekin kontaktuan jartzeko? Zer ikusten duzu? I am a que fuerte, chica. Bueno, gero hartzen matxiz eta mosutxu bat lurronen azamatxi ole, jukure gure haupa txitxarru, haupa berdela, eta haupa txokolate zurixekon galletitas de oreo, gole darireo patito feo neurefa. Bueno, Arrosali beti da hola, nire espentzau zuazdanik, Arrosali beti da hola. Burutik jota dago. Gauza randomak esan ditxu, vale, bueno, Arrosalik esan dau, haber posibli izango litzaken soze personalizau izeti, baina galdetuko zugu zuriz, ez dakigu hau dan leku, momentu, oza, ez dakit. Obezlan aldugu jarraitxu bai elkarrizketiai paso emoten. Nei iruditzen zait ez dala leku. Ze nahi guztan zait hor. Nire lekun zentratuta, nik hola lan egiten dut. Bai.
Eta adibidez, Maleni aipatu diozuna pertsepzio hori zeneukala tripak ezak zer, alako... Hori esan diaizak, behai ez bazaio enporta, nik hori esan dezaket. Bueno, karo, zu. Bai, esan, nik entzulekin gauza asko partekatzoitxoaz, ez dana, baina... Ja, hemen dena kotatzen dugu. Bueno, dena. Ze ikustasun nire estomagun? Osa, dinot, bakit estomagu pixkat raro deuketela, espaldixon, bueno, gainera glutenan asuntuta kendute dukaz, banabil hori hobetzen, baina bakit momentu enten asko dala buru. Osa, asko dala nire estomagu da, nitzako, nire bixotza buru dana. Osa, edozein emozio niri tripati pastate. Orduan, imaginetana, estomagu, horra itxi duketela sensible. Ondo deskribatu bat? Bai. Zeba, bai? Esan aldoztezu, Zalantzatxu. Zuirikita zaude informazio bat jasotzeko. Hombre, txarra bada igual ez? Nik ez dut beti inoiz txarretik. Bale, bai, orduan zabalina, bai. Txarretik, nire lana ez da txarra esatea. Hor badaude emozio batzuk, zure, Bai. jungo ga, zure 12-14 urteta, Bai? hor zeu zer gertatu zan, ez dakit konektatu dezakezun, izan daike lagun artea, Bai? Osa, alegintzena, Alegintzena rekonektetan, bale? izan daike lagun artean, nola sentitu zinan, batzutan no visible, beste batzutan nire sensazioa da hortik datorrela. Osa, DBH biko malen. Igual da ule kolori DBH biko malena buelta gotela eta orduan automatikoki teletransportona zela DBH bira. Ez hau ja bromida, Bai, zuk tripako arazoekin daramazu tela urte, Ez que ez da arazukin. Dauket osa, nire debilia da estomagu, Bai. beti. Orduan, beti bilibina zaintzen. Ja. Zaintzen beti. Baina, estomagua zaintu partez, zure emozioak zaintzen. Esango nizuke. Bale. Ze hor Vale. badau, hor etorri zait, eta hemen korapilo handi badau. Bai, Bai, Bale, landuko tau. bai. Ze Bueno, interesgarria. pentsaukot, bai. Mhm. Jo, eskerrik asko esatearren, Ez horregatik. Buelta bat emongotzet honi. Eta... Zingogu. Nire kasun zerbait ikusten duzuela ipagarria edo? Zure aldaketa asko datorkizkizu. Ui. Baina aldaketa positibok, Vale. Nei tortzen zaizkit aldaketa positibok, baino hor badau nere pertzepzioa da hor badaudela motxila batzuk kentzeko momentu iritsi dana. Mhm. Zuri ez dago kizkizun motxilak. Bale. Zehaztu daiteke gehi osa motxilak izan daitezken familia kontuengatik, lagunak, bikote harremana edo? Nik esango nuke bai familia aldetik, bai, familia lagunak, bai, da momentu bat zu zeu autentika izaten hasteko. Gehiago. Zea, broma da. zea, baina autentika motxilai gabe, esan nahi detena da zu aurrea behi da zure zure ametsak segi guzti hori. Eta baleike batzutan onarpen baten beharren egoten zehala. Bai, karo. Onarpen hori zuk zure burui ematen hasten zeanen hor datoz aldaketa pila bat. Ez dezu inon beharrik. Bale. Interesgarri, bai, eske lehen irati daukagu, esango dugu ere bai, entzule esango diego irati izan genuela hemen tarotaz izketan, eta hortxe kamaratzean daukagula, eta lehen iratik aipatu du, ez? Lasaitasuna sentitu zuela berak, alako kontuak entzutean, babitu. Esan didazunarekin, bai, sentitu dut como, bale, gorde dut eta kasu egingo dizut, eta bai, lasaitasuna moduan edo. Nik ez. Bai, Nik ez da lasaitasuna sentidu estomaguan azpentzau, tahi. Baina ez da zer berririk berez. Ja. Nik ez dut ikusten ezer txarrik hor. Nik ikusten dutela emozio batzuk lantzea tokatzen, ona izango litzakela zutzako emozio batzuk lantzea. Bale.
Eskondino ez dut rekonektetan, ze emozio izeleik esan, ose egoera, baina bai, pentsaukot. Nik esaten baizu bakardadea, Bai, Bakardadea, ez zentzutan? bakardadea. Etortzen zait emozio bat, bakardadea. ostras, igual ondino ez dut konekta horraz emozioaz, baina bauket barrun, igual izeleik hori, posibilida. Ostra, nik normalin erretz konektetot emozioekin. Baina igual izeleike blokeon badauketela, gara hontan. Mm. Izeleike, 12-14 urte, hor badau blokeotxo bat. Vale, Ta hori lantzen juten gea, eta listo. vale. Da, azkenen, norberak bere buruen lantzea. Atzea jun eta esan, bueno, hau, eta hau. Vale. Wow. Vale, jo, Zein oso interesgarria. interesgarrixe. Oso, bai. Hau da, emozioke, etorri zaizkit. Vale. Eta gure gida espiritualak ontan badaz, bai, konstiente di hau esaten zau esela. Bai. Vale. Nortzuk dira gure gida espiritualak? Ja. Osea, Norberan gia espiritualak? Bai. Bueno, norberak dituzte gia espiritual ezberdin. Normalen ni konsultata etortzen zatenen ni 2 edo 3kin kontaktatzen dut. Batzuk izan daitezke, gia espiritualak nik ez ditut ikusten sekula family modun, ezin da, nik ez ditut ikusten amona bat gia espirituala izaten. Hori aurretik ekartzen ditu, gu honea jetxi baino lehenau, lurrea jetxi baino lehenau, hor paktatzen ditu gure gia espiritualak zein dira. wow. Osa, imposible izango litzaken nire etxitzen nire gia espirituala izati? Gia espirituala bezala, bai. Vale. Nei hola ez Vale. zaizkit azaltzen. Beste gauza bat da, zuk behar dezunen momentu baten eta eskuba botatzen dizue, hori bai. Vale. Wow. Zuk momentu baten behar baldin badezu esku bat, eta zenbait alditan egiten dugu ez, hor baldin bazaude lagundu jazu, edo emaiazu Indarra. indarra edo guzti hori, hortan bai. Eta lan asko egiten dute, gure, nik esaten dutena, gure hildako, gure lan asko egiten dute. Baina normalen nahi gia espirituala presentatzen zaizki beste, hor die laguntzaiek, familiko laguntzaiek, bai. Mundu guztia dago bere hildako ez inguratuta? Bai, Bai. Eta zuk kaletik zoazenean edo, konstiente zara hortaz? Hau da, kaleko jende ez ezaguna ikusi eta zuk inguruan zerbait ikusten diezu edo kontsultan bakarrik hori? Bueno, hori gertatu izan zait, baina nik mugatzen den nire konsultan, Hori da. mugatzen dut horrea. Baina bai, beti daukare, beti inguratuta. Zein Osea, interesgarria lor. Ez da pertsona bakarra, ez daukenik ingurun inor. Wow, zein interesgarria. Ostras. Me muero, wow. Vale, eta orain bai, arrozali itxi eta elkarrizketaren bigarren tartera goaz. Zer diogu? Zer diozu? Jarraituko dugu eta elkarrizketian bigarren parte hontan, ipinigu geixa gai bat, edo gai bat, jarraituko gu mediunidadiaz berbetan, baina nahi gendun berbain, bizitzi eta gero dauenaz. Osa, jente asko galdetzen dugu. Baina hila gero zer da, edo bizitza bada, ez da, zuk horri buruz, zizatozu, edo zein da zure iritzixe. Nire iritzie da bizitza, osea, hil eta gero bizitzen hasten gehala. Wow. Hil eta gero bizitzen hasten geha. Hor, juten gehan leku horta, dala azkenen membrana txiki bat, ez da hiltzen geha eta juten geha ez dakit noa. Hiltzen gehanen, goatze, beste dimensio batean, baina justu hemen dauna. Osea, holako membrana txiki bat, ze gure hildakok hortxe daude. Eta nire sensazioa da, hiltzen gehanen, osea, bizitza arindu egiten zaigu. Hiltzea da transizio bat. Transizio bat. Eta da, ikasgai batzuk ditu gure bizitzan, ikasgai horik iten ditunen, ja, tokatzen ino erdin da, ze gero luze dijo, Azkenen, ja, beste maila batea, beste evoluzio batea, juten ga. Azkenen da evoluzioa. Ostra, baina hori holan bada, nik ezagutena da, ordun bizitzi ez da super injustu batzukin, ze, batzuk iguel ikesteko, ikesi bidamena
80 urte egoten di, bizitza hontan da gero bestera, eta beste batzuk igual 10. Ja, Eta dano nahi hemen egon bebai. bai. Ez? Orduan, hori, nok erabakitzen daude zerena, arabera da erabakitze, zuk 100 urte, zuk 5. Hori ja goiti bera zatozenen ja paktua hor dau. Eta gogorra da, guri gogorriten zaigu, umek ez, adibidez umen kasun, inkluso emakume bat aurdun daunen eta umea galtzen dunen, baina igual baliteke ume horrek behartzula aman maitasuna jaso. Eta ja jasotzen dunen ja iten du transizioa. Gero 5 urte, badakit batzutan oso injusto ikusten deula, baina bai lasaitasune ematen dula ze, niretzako ez, eta ja transizio hori iten dunen, jazta. Badakit horik ondo daudela. Ze hor zamaik ez dau, hemen dauzkeu zamak, hemen dauzkeu ardurak, denbora guztin nola bizigia, ze pentsamentukin, hau inbarde, beste inbarde, eta zagize, hau lana, dirua, hau, hori da zama handi bat. Baina ja, urrengo bizitzan, hor ez dau, ez diru, ez hau, hor dau, alaitasuna, postasuna, hor etortzen dienen, adibidez, familiarrak, hori trasladatzen ditute, maitasuna. Ni kanal hortan naizenen da, maitasuna. Wow. Joniak hortan amediun bate kontau bala, segun zelan hiltzen dan genti, igual adibide bat ipini ban asiente bat, imaginau gazte bat asiente baten hiltzen dala, ez da bela lortzen beste bizitza hortan be, ondo egoti edo, ez dakit, frustrazio batetik egoten dala, edo hori holan da? Nikola ez dut bizitzen. Honei ez diate gola erakusten. Zuk esango zeunke danak ja bizitza hobe bat apasean dile? Evoluzio bat. Igual urrengo bizitzan, azkenen aukate bada, hori ikasten jun behar dezu. Bizitza hontan, gauz batzuk ikasi behar dituzu. Naiz eta errepikau askotan egoera bat, eta ez dezu ikasten, urrengo bizitzan hori ikasi behar dezu. Ordan da transizio bat. Baina, nei ez zait agertu, eriotz baten ondoren, hola traumatiko, ze hor askatu iten dira. Hori da nire esperientzetik, ni beti itzengo den nire esperientzetik. Adibidez, beste aldeko familiarrek inguratzen gaituztenean, imaginatzen dut ez daudela denak. Diot, imaginatu hil zaizkita mona eta aitona, bakarrik aitona agertzen dela, ez? Bai. Nola egin nezakenik behin hilda hor egoteko, bigarren plan horretan, edo igual, ez da zer egin, badakit erantzuna ez, baina... Nere sensazioa da batzutan, hil, esaten da, hil eta denbora bat behar izaten dutela ea komunikatzea gurekin. Batzuk badaude aurrez bere arima komunikatu daitezkena gurekin. Arimak, bai? Adibidez, badaude kasu batzuk, pertsona batek, adibidez, hil behar du 300etan, edo azidente bat dauke, eta beste pertsonak sentitu dezake, ostras, hemen ikusten du, premonizio bat dau, ulertzen. Orduan, hori da alderdi batetik, eta bestetik, horre bai beste plano hortan ere ikasten juten zean nola komunikatu. Vale. Bai? Vale. Hori da nere ikuspuntue. Badakit arraroa, igual apur bat arraroa dela, en plan, ari naiz prestatzen, ja, hiltzen naizenean, egin alizateko. Ez da hori, baina kuriosidadea neukan, horretan, ezakit. Eta adibidez, ametzetan eitxogunin, imaginau, lokartzega ametzetan eitxogu, horrek bauke itxuraik, edo ukileike itxuraik beste bizitza bataz, askotan zain da, ez? Zain da, no seke astral edo... Viaje astral. Bai, azkenen viaje astral da, zure harima, zure gorputzektik ateatzen danen. Eta hor viajatzen juten da. Hori da un viaje astral. Eta baita viaje astral baten juntzaitezke atzea. Askotan, ametsak, izaten dira, igual aurreko bizitza batea juten zea, edo hori sentitzen. Azkenen memoria zer dauke zure harimak. Zut baldin bat zaude zure harimakin konektauta hor memoriak daude. Harima horrek bizitza desente ditu atzetik. Orduan hor konektatu zintezke. Ulertzen?
Osea, oso Irudikatzena, estensoa da, bai, Bai, Oso estensoa. ja. Wow. Azkenen, arima batek dauke informazio osoa. Osea, zuk daukezun, hori da zure gorputza. Zure gorputz hori hartu du itxura hontan zure arimak. Baina importantea ez da hori gorputza, baizik eta arima hori. Eta nondi datorren, eta ze ikasi bardun, eta zein dian bere ikasgaia, bere evoluzioak bizitza hontan. Beste aldekoekin komunikatzeko tresna moduan, aipatu zenidan telefonoz, idazketa automatikoa. Bai. Zer da Hori hori? zer da, edo? Bueno, hori nahi gertatu zait, ni lantzen juna izen einen, eta gia espiritualekin konektatzen juna izen einen, da erabat, nik horri segurazki duai bat esango nuke. Ze nire eskue erabiltzen dute erabatea giak, eta gainea da oso arraroa ze nik normalen eskubitik ezkerrea idazten dut. Osea, baino, momentu horretan ezkerretik eskubia idazten dut. Eta idatzi txoso? Idatzi, baino ez dia hitzak, baizik eta, eak eskeztakin nola esplikatu hau, ze hor bai naula nire trantzen nire hortan, baino ikusten dut, ezkerretik eskubia, eta behar dan lekutan. Ze iten diate zuen figura, esango nuke, muñekito hola moduko bat, hola xe izatea, eta ja hor behar dezun, sanazio hortan. Da eskritura automatika sanazio bateako, eta gero kolorek. Hori da, bai. Gero kolorek ateatzen ateatzen ditut, baina eak esandako kolorek, eta kolore bakoitze leku bakoitzen. Eta hor ematen da sanazio potente hori. Nik esango nuke hori dala doai bat. Zer nik hori oain arte ez neuken, oain dela urte batzu arte ez neuken. Eta horrek di, mezu batzuk datozenak beste bizitzatik ona? Ez, hori da zure harimak behar duna sanatzeko. Bale. Blokeok baldin badaude, horrekin sanazioa ematen da. Zuk nola sentitzen duzu trantze hau? Bai fisikoki, bai emozionalki, nola gogoratzen baduzu behintzat edo? Ni hor gustora sentitzen naiz. Hor gustora nau hor konektauta, oso gustora. Gero desgaztea izaten da bukaeran, egunan bukaeran. Hor desgazte badator, baina setxune urrengo unen errekuperatzea. Adibidez, retirotan ez. Retirotan nola hanbeste jende eoten dan, eta, karo, nau konektauta, batekin bestekin hau bezdatatata, orduan, aste bete behar dut rekuperatzeko. Hor, urrengo astea izaten da, relax total. Aldan einen. Eta zutzako orduan, bizi da gero, benetan bizitzen hasten baga, zuk erixotzea iztotzezo bihurrik? Ez. Ez, hori landu indet, zenik banun bere bildurra. Aber nola izan, baina da momentu baten ez. Gaina, nik esaten dut, ni hain naiz. Nire erabatean nire eriotza pixka prepatzen. Bai? Bai. Mitiko planifiketan zelan izango dane... jaixo nola gustatuko litzaidaken. Bai, igual alaba esaten nahi, nire eriotzen tanatorion jarri abesti hau. Bale. Nik hori ere egin izan dut. Ostras! Esan nahi dut, bai, ze azkenen, hori barneratzen nire sensazioa izan da, hori ondo barneratu nunetik, ate asko ireki die. Ze hor banun blokeoa, hor banun bildur bat, hor banun, eta hor hori landu nuan, eta hor ate asko ireki die. Zuk malen? Hombre, ni bilurra dutzet. Bai. Baina, uste dut ere beldurra izan aldiozula eriotzari, baina ala ere lasaitasunez edo normaltasunetik esatea. Aizu amaita hiltzen ba naizuek baino lehenago, mesedez, errautsak ezakin nun bota. Edo, nik ere beldurra diot, baina elkarrizketa hau izan dugu, etxean. Bai. Elkarrizketa, ez monologo bat izan da gehiago, porque nire gurasok ez dute asko reakzionatu, baina... Guri ni huela itxo, ama, zizen da, baina nik ez to jarra itxo, eske nik hori erixotzian aduket pixkat blokeau. Eta gainera, ez da igual bilurre dutzetela, baina da, ostra, posin eguela bizitza hontan, da nahi hotela bizitza hontan egon lehenengo, gero, bale, baina lehenengo hemen nahi hota aprobetxau. Claro, baiet. Ez dakit.
Nork ez? Bai, baina bueno, ikasten hasten baldin bagea eriotzai beste begirada bat ematen, ja hortik gauza asko landuta diteu. Eta hori da erakusten ez zaiguna. Zenbait Ja. aldi tabu bat da, eriotza tabu, iristen da momentue, ez gaude prest, eta nire sensazioa da hori ikasten deunetik, ja hor beste erabatean murgiltzen gehala bizitzan. Eta bizitzai beste begirada bat ematen dioula. Alan dabe, igual ez da bakarik norbera gaitxik ze pentsozu jo. Osa, gaur egun nok daroi ondo erixotziana. Osa, ni gaur hiltzen bana, nire gurasoei, nire inguruko ikreston disgustu mongotziet, orduan hori gaitxipe bai, dinotez? Karo, guk empatizatu egiten deulako eta bestengan jartzen deulako pixu hori. Azkenen danok landuko bagenduke beste badaude Ja. herrialde batzuk eriotza bizi dutela festa modun. Bai. Bai, festa bat. Ostras. Eta badakielako ondo daudela. Hor danak daukie barnerauta eriotza hori. Eriotza daukie barnera, bai, tribu batzutan, Bai. hor oso egunerauta daukie eriotza. Orduan guzti horrek, guk hemen ez digute eman erramienta hori. Eta hori da gertatzen dana, ez? Askotan, eriotza egiten, eskibar. Venga, bazen, ez. Bai, hemen ez da ezer pasatzen. Hemen ez da, eta, karo, gero prozesu bat dau, hor blokeo asko egoten dira, nik konsultatan ikusten detez, blokeo asko, baina ja beste begirada bat ematen diozunen edo etortzen zanen konsulta eta zuk behar dezu pertsona hau eta azaltzen da eta esaten dizu zuk behar dezun informazioa ja beste begira bat da dau. Hori nahi tokau izan zait. O tragikoki bere bikotea galdu eta hor blokeauta egon urte desente eta igual etorri zure konsulta eta hor lagundu eta esaten dizu, ostras, baina eske hola da, osea, esaten dizu modun da. Baina ezingo nizuke hola esan zer, Bai. baina eta pertsona egiten da lasaitu da, pakea. Pakea, hori da. Eske gia espiritualakin lantzen dezunen, etortzen dana lehengo sensazioa gorputzen da pakea. Eta gauza bat, igual galdera tonto bat engot, edo bueno, ez dakit zer ikusi xeuke, baina mediunidadik zer ikusi xeuke erliginon bataz? Edo Nik ez guztiz dut gauza horrela, diferenti nik di? hola ez dut ikusten. Mediunidadea da, bueno, gaitasun bat, nun zuk beste aldekokin komunikatzeko bide kanal batzean eta gaitasun bat daun horretarako. Gaitasun hori noski ikasi daitekela. Ze gaitasun bada, ez da, netzako mediunidade ez da doaiak. Gero juten zea garatzen adibidez entzutea, espiritu bat, ze, hemen belarrin, hemen entzuten duzu, edo ikustea fisikoki, edo zaporek etortzea, gustok, usaiek. Usainak. Nei goratzen naiz, nola etorri zan emakuma bat, eta bereatzen ikusten nun, ze hau apuntauta daukete, eta bereatzen ikusten nun, bere ama. La Rosa sorta hundi bat egin da, usai bat etortzen zitaiten da, esan nion, goratzen ez dakit nola esango nion, baina esan nion, zure ama, La Rosa, jazta hori behartzun, porque eske berak La Rosak saltzen zituen edo horrelako zer zan. Aha. Eta usai eta ja horrekin, azkenen, mediunitatea da gaitasun bat. Mediunizatea edo zubilan horiteko gaitasun, eta hori ikasi daiteke. Eskaz, dinot, askotan entzut egunin hilda gero beste bizitza badauela, igual nik oin arte lotu izot beti erliginoiaz, igual, Elixako pentsakeri euken jentik pentsan dau, hilda gero bizitza badauela. Nik oin arte beti pentsau izot, bueno, nik igual ez dut hortan sinesten, edo, baina gero egixe da, Mikel etorri zanin, Mikel Izarralde etorri zanin gure txokora, igual hor hasi nitzela idea batzuk aldatzen, da ostra, ez dakit zer dauen, ez dauen, baina ez dakit neupe ze sinesmen izen leiken edo... Hori da norberak bere esentzikin konektatzen denen hor ze ikusten duen. Ze adibidez nik ez dut hori erligiokin. Neonek, ni esaten deuna medium bakoitza bere berak lantzen du, o bere lanketa modukoa. Osea, norberak lantzen du berea. Eta nik hori ez dut erligiokin lotzen. Neonek.
Sinesmena bai, baina, ez? Azkenean, niri behintzat lasaitasun handia eman izan dit beti pentsatzea hor daudela. Edo Bai. espirituak, edo arimak, edo dena delakoa. Eta ez da erlijioa, baina bai fedea edo bai sinesmena. Zo zer dauela behintzet. Hori da, zerbait dagoela, ez dakit zer, bai. Igual ez dakigule zer, baina bai. Bai, lasaitasuna edo ez dakit. Bai. Bai. Bale, bukatuko dugu blokea, Bai. eta bueltan entzungo dugu entzularen galdera. Entzulearen galdera. Bueltan ga, eta entzularen galdera hause da. Zein da buruan daukazun urrengo proiektua? Gerarte! Eskerrik asko, Leire Padilla. Eskerrik asko. Musu handi bat, hemen izan genuen, bere atala entzun nahi baduzue kriminologiaren inguruan. buruz. Hortxe Oso daukaz. interesante. Bai. Ba, netzako peio reparazek egiten duen oiten nahi dan lanketa mitologiai buruz, osea, iruditzen zait gaina barrun sentitzen dut, ez? Bai. Eta vibrazio bat. Eta nahi bai gustatuko litzaidake eunen baten beakin, adibidez, ez kantatze gitxa, eta porque ni kantatzen zero a la izquierda, baina bai gustatuko litzaidakela, ba, olako zeo zer sortu. Zeo zer sortu, karo, nire sensazioa da, askotan peiok, itxenduna da kanalizatu. Bai. Nei asko, osea, nik behitzen detenen ikusten dut, como etorri itxetzaioa kanalizatu iten dula. Wow. Eta, ba, beakin, ba, beak bere hautsa, baina kanalizazion bidez zeo zer sortu. Vale. Ez dakit nola esplikatu, Bale, barrun baina zu sentitzen ze detena, proiektu bat igual musikia zer ikusi xeuken anaitxezuk eskantau? karo, berak kantantea da. Bai. Berak jarri dezake hitzak edo leku batzutan, zeo zer horrela. Elkarlan bat, baino bai kanalizaziokin lotuta, lekukin, bera itxen nahi dan lanketa horri beste oinarri bat, ez? Beste Vale. kanalizazion alderditik. Eta hau beraz komentauzu edo ontxeza esaten? Uaina Ontxe, ez. bueno, ba, ordu- Zen ni beakin ez de kontaktau. Nik beti esate, telebistan ikusten nik horrekin proiektu bat inbar dut. Bueno, ba, orduan igual manifestaben geu, eta Claro. mendixik esan geu, peio ikusten baza, edo peio inguruko bat bat ikusten bada, ipini kontaktun lurraz. Hori da. Eta berzo zeitxo zuen proiektu bat mitologisei buruz. oso gai Eta, dauela. jo, pena ematen ditze ez dugu mitologiarekin daukazu lotura zitzegin. Ja, Ja. Eta, porque lehen hasieran aipatu duzu, baia txikitatik ez, logelan sorginak ikusten zenituela, bueno, sorginak amona zaharrak eta, claro, osea, ze fuertea berez, ez? Osea, Bai. mitologiaren mediunidad, eske zaitaterako hitza. mediunidade. Mediunidadearen aritik dator edo? Bueno, zuk, osea, ez, mitologia da garai hartan ze gertatzen da, baina bai mediunidade bidez eta percepzio bidez eta sentitzen bidez lortu ditzazkezu informazioak. Vale. Zezu, adibidez, kontestu bat, kobazulo batean sartzen baldin Hori da. batzea, hor konektatzen baldin batzea, hor etortzen zaizu informazioa. Bai, Bai, Zer Norberana nolakoa? baina. Norberei buruzko informazioa. Ez, norbera ez, lekua. Espazioarena. Adibidez, zuk paretan jartzen baldezu eskue, hor sentitu, osea, badau, sentitu dezakezu, etorri daike informazioa, imagenak, guzti hori. Eta nahi hori, bueno, bada parte bat asko gustatzen zaitena. Egie da, lehen hau gehiago juten nintzen, oain bolara baten ez naiz juten nahi, baina bai hor grin bat sortzen dit. Eta adibidez, peion abestik ez, eta nik ikusten detenen, esket, mutilonek kanaliza egiten do. Eta bera ez da konstiente. Ja, berak ez daki, Ostras. berez. Ez da konstiente, esaten jolin. Ba, peio, entzun, igual kanalizetan za, da ondo enterau. Entzungo du seguramente bere Bai. lantaldeko baten batek ze. Elduko aku. Baten batek esan zidan atal guztiak entzuten zituela. Ez dut izena esango, porque igual Vale. ez du nahi esatea. Baina, hori. Bale, jo, ba, onaz berez ja, maitxoaku. Bai, amaitxoako. Lurzlan egoza. Ni gustora. Ondo. Gustora Bai. lasai. Bai. Ego gineatek hemen zazpi ordu. Bai, eta Zazpi gero- urtere, bai. Gero baita, oso denbora murriztun, ez? Baina, klaro, nik uste dut
erabatea esplikatu ahal izan detela. Oso bai, ondo, eta Lur. oso ondo, Oso Esplikatu ondo. ahal izan Benetan, detela, egon eta- ginkio lan orduk entzuten zu. Eta nik bakoitzek, nik esatetena bakoitzen, nik nire esperientzitik beti itzengo dut. Hori da. Ez beste nire esperientzi, nola bizidetan eta guzti hori. Hori da. Vale. Eta esango dugu ere bai, Lurren helburua ez dela inongo momentutan izan promozioa egitea. Eta, Ez da hoitzen gainera. Osea, izan dela nahi zenuelako, eta beti ere konversazio bat izan genuen aurretik, esaten, bueno, azalduko dugu hau, zertan egiten zuelan, eta batez ere iratik, bueno, ezakit konbendatu zizun, edo, bueno, sin más. Maitasunez Bai. landu dugun zerbait Hori da. dela, eta listo. bide batez hori gogorarazi irati apraizen atala dukezuela hor, entzun gai. Tarotarena, hori da. Tarotarena. Eta ba, honaz, listo. Agur Vale. esango zeu entzuliei, eta datorren atalarte. Eskerrik asko! Eskerrik asko. Agur! Agur.